Egun on guzti hori eta ongi etorri. Aurrenik irakurriko dut gaurko mezaren intentzioak. Bihaien heriotzaren lehenengo urtemugan, Anton Juaristi, Alberto González eta Ignacio Orbea. Eta gero, Jesus Marilete, Javier Repelde, Sofia Juaristi, Jose Antonio Aranbarri, Jesus Larrañaga, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Jose Zubizarreta, Perico Zuazola Zigorraga eta bere emazte Pepita Alberdi, Joaquín Zubizarreta, Julián Zendoia, Juan Luis Sáez, Juanito Zubizarreta emazte Nati Larrañaga, Paquita Azurmendi, Agustina Azpitarte, Ignacio Epelde, Julián Larrañaga eta bere emazte Axun Alberdi, Larrañaga Alberdi zendian hildakoak, Antonio Alberdi, Fermin Aizpurua, Eusebik Garaialde, Victoriano Galarza, Jerónimo Etxeberria, Jose Manuel eta Iñaki Zenperena, Milagros Gabilondo, Jesus Oria, Nieves Solalde, Pepe, Julián Zoraluze, Begoña Larrañaga, Conchita Iriondo, Xanti Larrañaga, Roque Aranbarri eta bere emazte Maria Teresa Galarrega, Candida Dierez, Jose Mari Lizarralde eta emazte Jose Parana eta seme Bitor da Jesus Mari, Iraola Mendinu eta zendian hildakoak, Alberdi Arostegi zendian hildakoak, Jose Manuel Iturbe, Jose Luis Iraeta, Jose Antonio Mendizabal eta emazte Mila Juaristi, Jauregi Epelde zendian hildakoak, Kabue Jauregi zendian hildakoak, Jose bere emazte Agustina eta seme Juan Ignacio, Tomas Saez eta bere emazte Itziar Legarde Ereño, Jose Aranbarri, Candido Irureta Hilberria eta Irureta Gurrutxaga zendian hildakoak. Eta nola ez, bakoitza ditun maite hildako guztiak ere. Egunon eta ongi etorri zenideok. Gaur, Andre Mariaren jairik nagusienetako batek bildu gaitu. Bere zeruratzea. Gure bizitza ahul denean ere badu etorkizun betea. Hori da kristau elkartean itxaropena eta hori da Mariarengan gaur ospatzen duguna. Aurten ere, arduraz jokatuz, Andremasek kanpoko eta kaleko festik gabe ospatuko ditugu. Herrian ez dago festarik, baina kristau elkartearen ospakizunean poza, zenide elkartasuna, kantua eta alaitasuna izan daitezela. Elkartasuna estutu dadila denon artean eta gure solidaritza luzatu dezagula gaizki daudenen gana, behartzuen gana. Parrokiko eguna ere bada, gure kristau elkartea maitatzeko eguna. Egun berezia du, beraz. Jainkoak gure giza bizitza altxatzen du zeruraino, zorion beteraino, goi mailaraino, eragozpen guztien gainetik dagoen itxaropenaraino, zeruraino. Hau da, azken batean, guk kristauok herriari eskaintzen digun festaren arrazoi ederra. COVID-19ak, aulak eta hilkorrak garela oroitzen digun egun hauetan, itxaropenaren testigu izan gaitezela. Beraz, zuti eman dezagun hasiera ospakizunari, abestuaz postik ikusten zaitugu.
Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egun hon eta ongi etorri, kristau zenideok Andre Mariaren oroimenaren festa nagusi hontan. Bera aurretik dijoakigu, betiko bizitzarako bide lagun kristau herriarentzat. Andre Maria zerbait baldin bada da kristau elkartearen fedearen zerbitzari. Eta zerbitzu hori Andre Mariarena Jesuse berak emana, ama bezala, eskertzen diogu ba, jainko aitari, aintza zeruetan abestu ez. Erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen.
Ez. egin dezagun otoitz. Jainko aita on eta betielekoa. Zeruko ospera eraman zenuen, gorputz eta anima. Maria Birjina sortzez garbia, zeure semearen ama. Egizu goiko ondasunak bila ditzagula beti, zeruko ospean parte izan dezagunarekin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Ireki zen jainkoaren santutegia zeruan eta haren itunkutxa agertu zen santutegian. Seinale handia agertu zen zeruan. Emakume bat eguzkiz jantzia. Ilargia oinazpian eta 12 izartzko koroa buruan. Haurdun zegoen eta erdiminez eta aurgintzako oinazez garrasika ari zen. Beste seinale bat ere agertu zen zeruan. Herensuge gorri handi bat, 7 buru eta 10 adar zituena, eta buruetan koroa bana. Bere izatzez zeruko izarren herena arrastak hartu eta lurrera jauti zuen. Herensugea aurra izateko zegoen emakumearen aurrean gelditu zen, jaio orduko semea iresteko. Emakumeak semea izan zuen, herri guztiak burdinazko makilaz gobernatuko dituena. Hartu zuten semea eta jainkoaren tronuraino eraman zuten. Emakumeak berriz, basamortura egin zuen iez, han leku bat prestatua zion jainkoak. Orduan, ahots handia entzun nuen zeruan esaten. Orain etorri dira gure jainkoaren salbamena, indarra eta erregetza, eta beraren Mesiasen agintzea. Jaunak esana. San Paulo apostoluak Korintotarrei. Senideok, piztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotzak gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adamekin duten elkartasunagatik, gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik denak itzuliko dira bizira. Baina bakoitza bere garaian. Lehenengo Kristo, lehen fruitua denez. Gero Kristorenak, hau berriro etortzean. Gero, azkena izango da, Kristok jainkoaren kontrako nagusitza, aginte eta indar guztiak ezerestu ondoren, jainko aitari erreinua emango dioenean. Kristok errege izan behar baitu. Jainkoak etxai guztiak haren oinazpian ipini arte. Azkena ezerestuko den etxaia heriotza izango da. Izan ere, gauza guztiak haren menpean jarri ditu jainkoak. Jaunak esana.
Zutik prestatzen gara evangelioa entzuteko aleluia abestuaz. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. aintza zuri jauna. Egun haietan Maria jeiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen Judeako herri batera, eta Zakariasen etxean sarturik Elisabeti agur egin zion. Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion Elisabeti aurrak sabelean. Elisabet Espiritu Santu ez bete zen, eta esan zuen oihu handiz, bedeinkatua zu emakumen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko frutua. Nor naiz ni nire jaunaren ama ni ikustera etortzeko? Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pozez sabelean. Zorionekoa zu, jaunak esan dizuna beteko dela sinetsi dezulako. Eta Mariak esan zuen, handi ezten du nire anima jauna, pozaren pozez daukat nire barrua, jainkoa bai da nire salbamena. Ikusi bai du mirabe honen ezerestasuna. Horregatik doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek, handiak egin bai dizkit alguztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukiak gizaldiz gizaldi begirune diotenen gana. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak suntzitu ditu, bota ditu bere naulkietatik ahaltsuak, eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu goze zeudenak, eta esku utzi bidali aberatsak. Lagun etorri zaio bere morro Israeli, bere errukiaz oroiturik. Alazien gure guraso hitzemana, Abrahami eta ondorengoi betiko esana. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna. Andre Mariaren zeruratzea, gure parrokia, gure parrokiak izen hori du. Andre Mariaren zeruratzea. Hori ospatzen ari gera gaur, beraz parrokiaren eguna ere bada. Andre Mariaren zeruratzea Elizaren dogma bat da. Hau da, sinistu behar den egi bat, egia. Gorputz eta harima zeruratua izan zen. Hori da, Elizaren egia horrek esaten duna. Egia esan, gu ohituta gaude hori errepikatzen urtero, esaten dugu, gaurko munduaren aurrean hori esan da, gaurko kulturaren aurrean esan nahi dut, eta hori esaterakoan, seguruenik hainbatentzat
sineskeri bat izango da. Sinistu ezin diren gauzoietako bat. Ezta. Egia esan, ez da erresa azaltzen hori. Eta azalean geratzeko arriskua badegu. Eta azalean geratzen bagera, orduan, ez dugu ulertuko Elizaren fedearen aberastasuna eta muina. Ezta. Apokalipsi liburuan eman zaigu Andre Mariaren irudi aurrenetakoa. Kristau elkarteak Apokalipsi liburuan, eta badakizute Apokalipsi liburuak irudiz beteta dagoela. Eta Apokalipsi liburuan deskribatzen zaigu Mariaren irudia. Esaten dut, simbolismo askorekin. Emakume zerutiarra da. Esaten zaigu, espresuki, seinali handi bezala agertua. Maria seinale. Hala hor. Seinale handi bezala agertua. Eta horrela, emakume bat, eguzkiz jantzia, ilargia oinazpian, eta 12 izarreko koroa buruan. Hainbat aldiz ikusi dugu kuadrotan hori, ez da, irudi hori. Emakume zerutar hori aurdun dago, erdiminez. Beraz, ama zerutarra da. Ama bizi sortzailea. Eta egia esan, Mariaren irudien ezaugarrien artean, eta Mariaren irudiak bereizitasuna asko ditu. Maria fededuna, adibidez evangelioan gaur, fededuna, zorioneko azu sinistu dezulako, fededuna. Maria evangelizatzailea, jangoikoaren berri ona kantatzen duena, handiak egin bai dizki eta alguztidunak, santua daren izena. Pozaren eramailea, pozaren pozez daukat nire barrua. Zeruko atea, zenbat gauza esaten dizkiogun Andre Mariari. Bereizitasun guztien artean, beste ezer baino gehiago, Maria jaunaren ama da. Eta jaunak ala nahi izan da, Kristau elkartearen ama. Beraz, bizia ematen digun, Jesus jaunaren ama. Eta Jesusen inguruan hori esan zaigu. Emakume horrek ematen diguna, piztu da Kristo. Hilen artetik, Kristorekin duten elkartasunagatik guztiak itzuliko dira bizira. Berako inperatuko ditu etxai guztiak. Berak entregatuko dio jainkoari bere reinua. Beraz, Maria, bizia eman digun Jesus jaunaren amada. Garaipena eman digun Jesus jaunaren amada. Emakume zerutiar eta bizi sortzaile. Horren onduan Apokalipsiak beste irudi bat ematen du, aldamenean. Eren zuge gorri handi bat. Emakumearen aurrean jaio orduko semea irensteko. Horaxe, Apokalipsi liburuan, ez da? Hasierako Kristau elkarteak ikusten du emakume hau eta bere semea eren zugearekin konfliktuan eta burrukan bizi direla. Eta azken batean, gure artean, gizartean, munduan beti dugun gatazka da, aipatzen dana hor, ez da. Giza historia desegiten, alegintzen diren gaizkiaren eta heriotzaren indarrak. Horixe da, lehen eta orain. Horregatik Mariak kantatzen du evangelioan, ez da hori ere, hasierako Kristau elkartean, ez da, horrela kantatu zuten, bere besoaren indarra erabili du, buruarroak suntsitu ditu,
ahulak, ahaltsuak beren aulkitik bota eta eserezak jaso eta goseak ondasunez betetzen dituen jainkoa. Biziaren jainkoaren burruka hori da. Ez da, gizakiok desegiten dugun lekuan bizia jartzen duen jainkoa. Hori da burruka. Lehen eta orain eta gero ere horrela izango da. Adibide zehatzak ditugu, ez da. Egunkaria irikitzea besteik ez dago. Gure munduan, adibidez, gure munduan erronketako bat, desafio bat, benetan munduan dagoena, klima aldaketarekin batera, gosearekin batera, gure munduan migrazioen arazoa handia da. Hor gertatzen ari dana. Eta desafio hauek gure gizatasunaren da gure kristautasunaren alarma gorri guztiak pizten ditu. Atzo bertan idazle batek artikulu batean, Diario Baskon, nahi izan ezkero, hor daukazute irakurtzeko moduan. Artikulu batean esaten du, Bidasoa ibaian itotako Abdulai Kulibali heriotza dela eta esaten du, gizaki bat Bidasoa zeharkatzen aleginduz hiltzea lotsagarrikeri bat da herri batentzat. Paper legalak ez eukitzea hil zuen Abdulai. Eta hoxe da. Guke erronka hor daude borrukak. Hor daude borrukak. Herensugea eta Mariaren semea. Ontasuna eta gaizkia azkena. Birusaren aurrean ondo babesten gera. Gure seguridadea babesten dugu, eta ondo dago, ez bakarrik ondo, derrigorrezkoa da, arduratsuak izatea, ez da, nola ez? Baina ardura ere erakutsi beharko genduke, erakutsi behar dugu, oinarrizko eskubideak, eta bizitza oinarrizkoa da, errespetatzen ezaienen aurrean, goserik hiltzen direnen aurrean, etxerik gabe, daudenen aurrean, klima aldaketaren aurrean, arduratsuak, ez da, arduratsuak, izan behar gera, ez da. Hor dago, gaur, beraz, Andre Mariaren zeruratzea ospatzen dugunean, Maria islada da, burruka hortan Mariak, Kristoren bere seme Jesusen garaipena lortu du, badu. Eta hori da, gure itxaropenaren ispilu, betiko bizirako bidean degun bidelaguna, Kristau elkartearen bidelaguna, fedearen zerbitzaria bihurtu da Maria. Otoitz egiten diogu gaur, ez da. Gu azken batean danak, aulak eta gizajo batzu gera. Otoitz egiozu, Jesusen ama Maria, zure semeari, mundu honek, zentzuzko bideari ekin dezaion. Hala izan dila, zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena.
Sinisten dut, sinisten dut. Eta egin dezagun otoitz, Andre Mariaren oroimenez eta Jesus jauna bitarteko degula, zuzendu diezaizkiogun gure eskariak Jainko Aitari. Eliztar guztiek, Jesusen ama Mariari begiratuz, gizaki ororen goimailako duintasuna sinistu eta defenda dezagula, behartzuena batez ere, bere giza eskubideak errespetatuz, eragozpen guztiak gaindituz. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. gure parrokiaren alde, Mariarengan handiak egin dituen jainkoak berritu ditzala gugan bere errukiaren doaiak. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. beharrean aurkitzen diren guztien alde, gaixo, lanik gabe, espetxean, bere herritik kanpora, bakarrik aurkitzen diren adineko, etorkin, errefuxiatu, aita jainkoak bere besoaren indarrez gora jaso ditzala ezerezak, ondasunez bete behartzuak, eta lagun diezaiela bakarrik daudenei. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Azkoitiko herriaren alde, gure ezberdintasunak areagotu gabe, elkar bizitza paketzu, zuzen eta nahikor egiten saiatu gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. gu guztion alde, jaunak sendotu gaitzala itxaropenean eta suspertu gure fedean. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. amen.
Igo bedi zugana jauna, jaieraz egiten ari garen eskaintza. Ta Maria Birjina guztiz doatsua zeruetara jasoaren otoitzari esker, egizu gure bihotzak goi maitasunaren garrez suturik jo dezala etengabe zugana. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna aita guzti santu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur Maria Birjina zerura jasoa izan bai da. Egun batean aintzaz betea izango den, zure elizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta poziturri du ura, oraindik bidean erromez doan zure herriak. Izan ere ez dezu utzi hilobian usteltzen, zure semea bizi ororen sortzailea, miragarriro sortu zuen ama. Horregatik aingeru taldekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zikoala,
Ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalonduan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza dekua aitortzen, zu jauna etorri artea. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan munduko guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza, eramazu maitasun osora. Frantzisko gure aita santuarekin, gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Eta izan gogoan, jauna, aurretik aipatu ditugun guztiak, ezta? Bere heriotzaren aurreneko urte muga, oroitzen ditugunak, eta beste guztiak, eta bihotzean ditugun guztiak, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldiz gizaldi gure aurretik. Kristau fededunak izan diren guztiekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure
Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu gure Azkoitiko herriari pakea, eman munduari osasuna eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duana. Zoriontsuak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ez azuitz bat eta zendar. Kristoren gorputza. Amen.
posiziorik karriko dituzteta. Egin dezagun otoitz. Sakramentu salbagarria hartu dugu jauna. Egizu Maria Birjina doatsua, zeruetara jasoaren otoitzari esker, pizturaren aintzara iritsi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharra, gaur abuztuak 15, tombola irekita egongo da. 12 ordubiak arte. Eta arratzaldeko 6 gaueko 10 arte. Tombolako aurtengo leloa dio, lagundu bai, baina zu gabe ez. Beti bezala zuekin kontatzen dugu. Eskerrik asko. Bestalde, bihar San Roke eguna, hemen parrokian meza nagusia izango da. Goizeko 11etan. Da apaizaren bedikapen hartu horretiken, abez dezagun agur Jesusen ama. Tombolaren kontua, urtero, esan nahi dut, zorionez, parrokiko Karitasek laguntzak baditu zorionez, esaten dut, enpresak, udalak, eta gero bakoitzarenak. Eta egiten dugun tombola hori da, egiten den ekintza nagusi bat, hori bakoitzaren laguntza txiki horrekin, baino denon artean zerbait izaten da, ezta? Eta horrela adierazten dugu, badegula kezka hori, ezta? Behar zuenak babestu. Eta nik uste dut hori, badana laguntzarekin esaten dudan bezala ez da bakarrik guk egiten dugula, Baina Karitasek herrian egiten du. Beraz, eskerrak eman nahi dizuet guztieri, presa hoiei, udalari, zueri, bakoitzari, eskerrak. Eta hori, alegin hori eginez jarraitu behar dugu, ez da? Eskerrak bihotzez, koruari, baita ere, bere laguntzagatik. Eta orain bai, agur Jesusen ama abestu dezagun.
Agur zeruko eguzki, boskitaz betea. Agur pekatarie, kaia eta estalpea. Agur pekatarie, kaia eta estalpea. Baina zugandik alde, bihotzak ezin du, zure gana dihoa, zugan bizi nahi. Birgin berdin gabea, bedeinkan azazu, agur ama maitea, agur, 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 agur ama maitea, agur, agur, agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak jainkoari. eta egun hona pasa.